Esan dizuet goizean ere gaur ordu honetan kuku bat egingo nizuela. Martxan jarri nahi zaituztet. Leian, pentsatzen, festei atentu. Hau da gaurko kontua. Egunero galdera bi egingo dizkizuet. Eta galdera hoien erantzunak jaso nahi nituzke. Ados? Ondo da, badi gaurko galderei. Bat, lehenengoa, zein da gaur danborradan jo edo joko duten azken pieza? Eta bigarren galdera, ze bikotek hartu dute gaur parte gaueko trikitilarien erromerian? Bueno, bikote guztien izenak ez, bikote baten izena esan da, nahikoa. Oso ondo, itaztu zait argazki bat ere nahi zuen argazki bat gaur danborradarako jantziko zareten modua ikusi nahi dut. Ze dotore, ze elegante, edo ze zarrapastroso, guztiak balio du. Bidali zuen argazkiak gure helbidera ikusi nahi dituguta eta festen amaieran jasotako argazki guztiekin bideo zoragarri bat egingo dugu. Baina gaurko argazkia danborradarako jantziko duzuen dotorezi hori ikusi nahi dut. Ados? Ondo da. Txao, txao, guau, guau, miau, miau, aio.